Bota berdiak guain. Asmatu eskit, oen ikiri bideo bajarrikoi. Venga, botasak, utziko ditu. Lehen zehoz esan da, egik bakakel artxibon bat, orlotza pixkat emateik, nao. Zehoz hortzan baten zehoz esan da, egik. Ze koletak indan atatzen aurrena. Bai, koletak eta peria eta hortza ez zitxekan. Hortzi gabe. Hortza gabe. Ai, ama, venga, botasak, a ver, botasak. Eneko, Zigor eta Joseba. Arginan otarrak. Zukaldean biok lanean eta Zigor zuen hiliak, pixka bat. ni hortzi gabe. Zukaldean kantuan aritzaltzate Joseba eta Zigor. Batzutan, bai. Kantuan. Depa gutxetea. Txistu joka. Bartzelonan pasteleritza ikasten egon nintzen. Eta baino nahi pastelerian gehien erakutsi ditena nahi zeko izan da, du gabe. Ai, ama, baina hundi garrapatu egon. Aitan bide ez tekela segi berta beirazak? Neiak ikusi, nitxo kemen, ai, ama. Jendia pelukeria jutek, telebizten ate aurretik. Eta perilla, hortzi gabe, perilla zistrin horrekin, hilia helduta, bueno. Pentsat, zukaldatu ondo iten ilan horrekin, bai, oidek, importanten oidek. Ai, ama, ondo zio, meka, hortzakin ze pasaguan, ba. Hori joztarro, hemen etorrekena. Hortzakin ze pasaguan. Hortzakin pasauan, eskolan baki, trekin baina bat bestiagoa, eronituan lurrea, gaina, hortza fuska honien, eta Espainia hola eronituan, baina hola, hilabete bat. Eta gero, hori, gero dentistak hortz pusketa bikendu zitxean, beste, kiston kistonak eta bi, gero hortz pusketa hori eroritu zitzaiten, ateatzen dituan itxasotikan hortzi gabe, hola, egunerokuak eta bi. Gertatzeianak. Gertatzeianak normala estan jendiai, ulertzale. Ego gaina telebiztan atea lotatu horren, oso ondo.